Arratsaldeon deneri. Pascal Indo, personaia ezaguna da, Donibanen Lohizunen sortua, Baigorrin bizi. Bere burua euskararen eta lurraldetako hizkuntzen aldeko militantea definitzen du. Alabainan, Seaskako lehendakaria da, eta gainera, Frantzian, murgil bide eskola guziak federatu dira, diuan bretaineraz, brezola katalaneraz, kalandreta oksitaneraz, ABCM alzazieraz, sehaska, beraz euskaraz, eta eskolim elkarte bat antolatu dute. Eta eskolim mortako elkarte burua da Pascal. Gainera, ofizioz artista da, musikaria, autorea, eta zetaka elkartearen edizio eta diskografiaren zuzendaria. Beraz, euskal gintzaz eta kultun gintzaz murgildua da. Eta orai, Euskal Konfederazioko kidea ere bai. Orai, gaiarat hurbiltzen ari gara, Pascal Indok lan egiten du Garapen Kontseilua. Garapen Kontseilua da, iparraldean, gizarte zibileko eragileak biltzen dituena, gauzen nolazbait aurreratzeko, eta horrere, Pascal lehendakari orde da. Beraz, hor, orenak eta orenak pasatu dituzue, Euskal Elkargoa deseina zen, orenak eta orenak pasatu dituzue, hizkuntz politika bat eraikitzen, orduan, hogoi minuta bat dituzu, hor, eraiteko, 15 minuta. Bon, bat dituzu beraz, 15 minuta bat dituzu beraz, eraiteko, datorren urtarriraren lehenean, ze mirakuilu gertatuko den iparraldean, eta bestalde, elkargo horrek, ze bihurgune baikor ekar dezaken euskarari buruz. Zuri hitza, Pascal. Eta laurden batez hori dena. Ni nizalarik haintxe urkalakarrienetarik bat. Bon. Behaz, Ipar Euskal Herriko egitura berria eta euskararen bihurgunea hau zen nire gaia eta johatu behutana. Bo, ikbigia da, iparraldean ez gira normalizazio edo erabilerari buruzko debatetan, ez gira bat ere hortan. Guk iztunak berritugu, behaz, aurrak egin eta euskaldun du. Ez dugu bertzerik egiten. Ipar Euskal Herriko egitura berria eta euskararen bihurgunea. Berik hartuko ditut bakarrik bi hitz lehenik, oinarrizkoak herria eta hizkuntza. Horretzizte, Salvadorren olerki eta bertso ederaz, herria da gorputza, hizkuntza bihotza, berez ez doatzinak. Behaz, nik lehenik hizkuntzari buruz emaen dut bizpairu datu iparraldekoak, nola daki zuen bezala iparraldea ezagutzen duzue, Hendaian hasten da, Baiona ingurun bukatzen, eta beti zuazte normalean bizikletarekin Landesetara denbora pasatzea. Baina behaz bi Hendaia eta Baionaren erdian eta eskuinean den mendigune hortan, badira jende batzu, 300.000 gira gutxora bera, eta gaur egun 51.000 euskaldun, euskaradun. Ginelarik ez dela hain aspaldi 60.000. Behaz, aipatuko ditut lehenik hizkuntzari buruz, zertarako hortan gira. Behe lehenik, Frantzian bai gira Hendaiatik goiti omen. Eta Frantziak ez ditu legez ezagutzen tokiko hizkuntzak. Edo manera harin batez bakarrik, konstituzioan den 65.1 artikuluari esker, kasu frantsesai naiz, le langue regional appartient au patrimoine de la France. Jena baita, gure frantziaren ondarean direla gure hizkuntzak. Eta hori beraz, 2008-tik goiti sartua da. Problema da, kasik ogoi bat lentsao sartu zela bertze artikulu bat frantses konstituzioan erraiten zuena, la langue de la République, le français, jena baita, errepublikaren hizkuntza frantsesa da. Eta hor, bada talka bat bien artean. Jena baita, euskara gehiegi aipatzen balin badugu, edo nahi balin badugu erabili gehiegi, beti gaitean kote, errepublikaren hizkuntza frantsesa da. Eta horrek, eurokartaren
sinatzea egina baita, baina ratifikazioak ere ez du onartzen. Ara nunbait, eta ez dautziet kondatzen, naiz eta Mexiko luken hemen oren bat egoitia, frantses diputazioan erraiten diren gauzak hizkuntzeri buruz, hartu eta komentatu gure artean, badira txisteak, benetan, da, ezke, ja humoristak dira ongi pagatuak frantzian jakintzazue. Beaz, hori zen gutxi gora bera, kontestu legala. Hizkuntza, atik, iparraldean, be gizarte zibilaren lanaren ondorioa da kasik osoki. Ez dut arrasola erraiten al, nola 84tik goiti gure erakasleak frantses estatuak pagatzen dituen hein handi batean, baina nik beti diot, erakasleak pagatzen dituzte euskaraz aritzeko, baina ez balire euskaraz aritzen, berdin pagatuko zituzten frantsesez aritzeko ere. 25 aurrek behar baitute erakasle bat egin aintzinean. Beaz, kantitatiboki berdina da, ez da inbertsio gehiagorik, gauza bakarra da lortu dugula guk, beaz gizarte zibilaren lanatik, lortu dugula erakasle horiek euskaraz lan egin dezaten eta euskaraz erakas dezaten. Beaz, egia da, azken urteotan EP-rekin egin dugun lana ikaragarria izan dela. Hor zer da EP, Euskararen Erakunde Publikoa. Gutxi gora bera, EP da gauza publiko bat, barnean dira frantses estatua, Akitania, departamendua, eta iparraldean existitzen den gauza bakarra, erena baita, hizkuntza eta euskal kulturaren aldeko sindikata. Zertako erraiten dut bakarra, nola lurraldearen arabera, egitura bakarra dugu lurralde, iparraldeko lurralde osoa hartzen duena. Ba ez da egia, bada bigarren bat, deitzen da Bilta Garbi, eta da Basuren biltzeko beste egitura sindikato bat. Beaz, euskara eta Basurak dira egituratuak diren bi gauza bakarrak iparraldean. Ez dakit lotu behar nintuen gaur irriteko baizik. Baina nala da. Gusten dute Ramun, doi bat krispatua benen egia da. Hala ere, gizarte zibilak sekulako lanak eraman ditu azken urteotan. Nahi dut azpimarratu eta azpimarragarria baita, hezkuntzaren inguruan, saskak egiten du lana biztan dena hor dela. Baina ez gira lanean ari bakarrik, eta badugu hiru sareta deitzen den egitura bat, hortan direlarik euskalaziak, behaz Kristau eskolen buraso elkartea, eta bigabai eskola publikoen burasoen elkartea ere, eta denen artean, dere duaren, edo murgiltze ereduaren bultzatzaile gira, denen artean zertarako, hor ere ez da baitez bada hemen bezala, Saskak guti gora bera 90%ak eskolatzen ditu, badakigu 90%tik goiti eskolatu beharko gintuzkela dere duan hizkuntza pixka bat berriz bultzatzeko, beraz laguntza eske ari gira sare guzietan eta ez dezagun lan hori bakarrik eraman. Badira gaur egun Kristau eskoletan 18 klase edo eskola ama eskoletan aritzen direnak bakarrik euskaraz, eta gutik daki hori, baina iparraldean bada esperimentazio bat Frantzia niun egiten ez dena, eta badira 7 eta 9 arteko eskola publikoak ari dira ere murgiltze ere duan ama eskoletan. Azpimarragarria da, nola nunbait lan hori egiten da esperimentazioaren babesarekin, baina ez legearen babesarekin. Euskara eta hautetxiak gaur egun, Euskararen kontrako eraso argirik ez da gehiago, jaiten alda. Frantzian entzuten aldirenak ez dira Euskal Herrian entzuten. Zaie, galdu dut nire, bai. Iparraldean, bederen, lan hori eraman da eta nunbait borroka hori irabazia izan da. Hemen go partido batzuen gandik edo Frantzian entzuten aldiren gauza batzuk ez ditugu gehiago entzuten iparaldean eta kontrarioa ere
batzuk naiz eta gauzak egin euskararen kontra, erraiten dute alde direla, eta kasu oso ezaguna da, Ziburuko auzapezarena joan den urtean, euskararen alde ari zela ikastola ez egin nahian. Bon, badira olako gauza bitxi batzuk, baina hain importanta da, eta hori irabazten ditugularik borroka batzuk, ebe, onda ere gure buruari erraitea, to hau irabazi dugu bederen. Erriari buruz, behaz hizkuntzaren itzulia egin dut gutiora. Erriari buruz, iparraldeko erresuma ezagupenik ez, hor ere, departamendu erdi bat baizik ez gira, Pirineo Atlantiken parte bat gira, eta ez dugu bertze egituraketarik. Lehen bazen bat, PI deitzen zena, zen gauza administratibo pixkat bitxi bat eta sortu alizan dugu bai garapen kontseilua eta bai autetxien kontseilua hori esker, baina gaur egun hau ere ez da gehiago. Edo bada, Euskal Herrikoa, baina hor ere, salbuespen bat da, lege hori desagertu bai baita. Beraz, garapen kontseilua aipatu baitut eta autetxien kontseilua, zer dira bi egiturak eta horiek. Begutik gura bera, larogoita hamarkadan, iparraldeak behar zuelarik egituraketa bat, larogoita batean Mitterrand presidentak proposatu zuen departamendu bat bilakadadin iparraldea, eta tokiko autetxiek, tokiko jauntxoek, argi erraiteko, ukatu zuten proposamen hori, euskaldun egizela, ez zuela balio, untxaginen frantses bezala, eta bertze. Hori ere, harrapatuko duzue, simptomiak dira Salvadorren bertxu berdinean, untxa kondatuak dira. Beraz, larogoita hamabost urte horietan, zerbait egituraketa behar zela, proposatzen da, elkarte bat egitea gizarte zibilarekin, eta bertze elkarte bat egitea autetxiekin, eta bien artean, iparraldeko gero bat, hausartzen gira gu erraitea politika bat ere, sortzea egitea. Hortigoiti, hiru kontratu izan dira estatuarekin eta abar, eta garapen bat izan da ere, iparraldean hori esker, egiturak eta hori esker. Eta ez da dudarik, badirela ondorioak euskararentzat ere. Zertarako, simpleki, garapen kontseiluak biltzen zituen gizarte zibileko hainbat eragile, autetxiak ere barne, eta hori importanta da, nunbait iparraldean egiturak eta bat, gira hainbat elkarte, kasik elkarte, enpresa, sindikat, denak hor gira, eta badira ere, 18 autetxi, badira administrazio guztietako eta buruak eta bertze. Beraz, administrazioa, autetxiak eta gizarte zibilak, badugu, iparraldean, egiturak eta tresna bat, garapen kontseilua deitzen dena. 550 garapen kontseilu badira Frantzian, biztan dena, bakar bat bada hola egituratua dena, iparraldekoa, zertarako, erantzuten baitzuen, eman nahi ez zuten tresna bati. Ez zuten eman nahi egiturak eta espezial bat, instituzio donik dakita zer, eman dut elkarte bat, baina elkarte horretan eman ditugu nahi ginintuen guziak. Horren ondorio zuzena da EEP, Euskararen Erakunde Publikoa. Eta beraz, erramunek ahalko luke kondatu nola pasatu den biziki interesgarria baita EEPren txurrera ere, baina gaur egun bertze etapa batetarat pasatuko gira, seur da, nahiz eta majoritatea handi batek guti gura bera bierenak iparraldean ELEP, EPCI edo mankomunitate haundi baten alde gira, 158 erriko mankomunitate haundi bat, erri bakar bat bilakatu ginateke hola. Bi erenak hortan dira, eta azken erena, guti hori bera, nahiz eta erraiten duen hori baino gehiago nahi duena, hori baino pixkat gutiago nahi du, baina beti bezala, pixkat komplikatua da eta koropilatxua da. Hala ere, ELEP horrekin, behaz antolakuntza bakar horrekin iparraldean, zer aldatuko da? Ebe, simpleki, lehen, da lurralde bat ukanen dugula. Iparraldea lurralde fisiko bat bilakatuko da administratiboki. Eta muga bat emaiten alko da, hemendik goiti, gure inguruan. Nik mugak ez ditut baita ezpada maite,
bidasoarena doidoia kentzea lortu genuen, baina berriz eman behar dugu bat, justu erraiteko, gu hor gira eta hortan dira gure limiteak. Beraz, baina esitituko da iparraldea eta gure hiru probintzi historikoak lotuak izanen dira hortan. Badu bere interesa, nola doidoia urtuak ginen endaiatik Limogeraino doan, eskualde batetarat. Harri-harria da, Austria bezain bat haundia, 6 milioi jende eta biztanle, pentsazazue guk 300.000 zerpitzatuko ginoen erremu zabal hortan. Argi eta garbi, Limoges, Parisetik urbilago da, Bordale baino, eh? Behaz ikusteko pixka bat ze erremua duen gure provintziak, guti gora bera, da Euskadik hartu balu Castilla León, guti gora bera, kasik, osoki, eta hau da gure erremu berria guain. Argi-argia da, baina hortan gira. Behaz, zer bilakatuko da gure lurralde tipia, gauza handi hortan, ebe bederen mankomunitate bat, EPCI bat, bilakatuko da, eta esistitu bederen, esistituko gira. Hortan, biharko galdera handiak dira, banan ditugun betiko tresnak zer bilakatuko dira, Euskararen erakunde publikoa, Euskararen kultur erakundea, Euskal kultur erakundea, eta hainbat egitura. Ebe egia erran, gaur egun eta da Garapen Kontseiluaren parioa, ez gira sobera beldur nola eginak izanen diren gauzak. Sinpleki zertarako, bada ogoi urte lege guztiak gure kontra direlarik lortzen ditugula gauzak, zerbait egitura emaiten malin mazauku, zerbait gehiago eginen dugula tresna horrekin ez dugu dudarik. Baina horrek erakusten du ere, ebe guk ere pausatu behartu ditugula gure burueri hainbat galdera. Nork kasmatuko du biharko hizkuntz politika? Zer faltako zaio biharko egiturari aintzinatzeko eta abar, eta abar, eta abar. Badira galdera hainitz eta egia erran gaur egun galderek gaituzte nunbait beresten iparraldeko egitura eta aktoren artean. Baina erantzunak etorriko dira. Bat bertzearen ondotik, problema da gaur egun galderen eta zerrenda egiten dugula, ez da baitezpada orain momentua galdera guzieri momentu berean erantzuteko, banan-ban hartu beharko dira galderak eta erantzunen dugu. Behaz gaia zelarik Ipar Euskal Herriko egitura berria eta Euskararen bihurgunea, behar bada da Euskararen egiturak eta berria eta Ipar Euskal Herriaren bihurgunea, ez dakit zuzen, nik hasteko badakit ez dindirela berez, herria eta hizkuntza. Labur egin dute, arrazue, nola behin ez da gertatu hori. Galderarik batera, iparraldeari buruz, hala gauza guztiak argi dira. Lasai, galderak hartzen ditut eta bihar erantzune. Zein dira EPCI hortik kanpo geldituko dienak? Zein dira eta haman komunitate kanpo geldituko dienak eta eskatu duentenak kanporatzea, amikuse bezala. Amikuse ez da kanpo gertatuko, nola oain seurra da prefetak bortzatuko dute? Ez, prefetak ukatu baitu eien proposamena. Guti gula bera, amikuse da Dona Paule. Ez baitzen arrasados egiteko manerarekin, proposatu zen bihar noarekin lotzea. Eta prefetak ukatu du. Ba bai. Ez du prefetak ukatu, daier. Bihar nesek dute bozkatu horren kontra. Jena baita, bihar nesek ez dutela nahi amikustaren lotzeari. Eta geho... Ez dakit arrasona den. Aldiz bada erri bat kanpo geldituko dena. Eta ni bezen bat dakizu hori. Eta hau eskiula da. Eskiula, kanpo da jadanik, baina historikoki, olohueko... Eta segiten da Angelu eta Biarritzekin? Hame, sartuko dira, ez da problemik. No, egina da. Etfazo, prozesua, pixkat komplikatua da, ez dakit mesiduen hemen esplikatzea, baina prozesua da, erri bakoitzak erran behar du, bai ala ez nahi duen lotu hori.
Gauza da, eta hor prefeta ikaragarri, nola, jakin behar da. Gure alde dela. Jakin behar da, hori da harri-harriena, behingotz Euskal Herriaren minimotasun hori lortuko da estatuaren, janabaita prefetaren laguntzarekin. Janabaita ikastolari buruz ari gira pelea utxean egunero, baina gai hori buruz ari gira eskuz esku lanean, behaz, bo, ni posteniz. Beraz, prefetak hartu duen zerbait legean da bakarrik, normalean bi herenak behar direlarik, bakarrik erdiek dute bozkatu behar alde, erri erdiek eta biztanlearen erdia errepresentatzen duten erriek. Beraz, guti gora bera, ez dute janen irabazia dela, ez da irabazia, lortu beharko den zerbait da, baina lorgarria da. Eta miarritze eta angelu eta bertzek sartuko dira, bozkatzen balin bada alde. Beste galderarik bada, ni bat banuke. Ah. Zuen, ez da bai da horietan, aipatu duzue, eskolerria, hiper eskolerria, esperientzia eremu bileka daitekeela, salbu ezpen arau batzuekin, hori proposatu duzue, zer zen horren mamia zuen duen? Bea, hanfet, hor nahi bauzu bada, egiturak eta berri hori da loa notr deitzen dena, azken hilabete horietan bozkatua izan den lege berri bat Frantzian. Baina jakin behar da, bada zortzi hamar urte oain, martxan dela bertze lege bat, eta da esperimentazioaren ahaltzea. Erran baita nun bait, leku batean nahi balin bada zerbait entxeatu ikusiz interes komunean dela, ebe entxeatzen aldira, albe zenbat gauza hainitz. Eta adibidez, EPE, hortan da jadanik. Eta guk gaiten duguna da, benun bait, behar bada, ipar aldean, entxatzen alko genituzke, ebe gauza guzietan esperimentazioak eramaitia. Adibidez, zertarako ez, ontsada galdeitia, ezkuntza frantses eta pariseko almen bat delarik, ebe zertarako ez delegatu EPSI hori. Hori badakigu adibidez ez dutela onartuko, baina galdeginen ditugu ahalik eta gauza gehien. Ejan baita, nunbait nahi bali madugu gure herrialdea autonomikoki kudeatu, frantses legeak baditu behar direnak. Hala, esperimentalki ahal da. Gero esperimentazioaren nola ezan, iraupena zonbat urtekoa den, ez dakit nik hartzen malin bada grekiak filosofo bat, oa indik ari gira bere esperimentazioak tiratzen, behaz, 2000-5000 urte izaiten alda. Voilà. Guti gara bera hori da estrategia bat, be eskumen gehiago ukaiteko, eta legeak almentzen dituenak. Besterik? Mil esker, Pascal. Mil esker zuei.